Grabatzen ari garen unean gaueko 8 izateko minutu bat falta den honetan, Altunak eta Martijak, Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka jokatu duten binakako San Fermin torneoko finalaren analisia egingo dugu. Iruñeko Labriten izan da finala, Altuna eta Martija ziren favorito eta pronostikoak bete egin ditu bikote gorriak 22 eta 19 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik Altunak eta Martijak lehengoan irabazi egin zietela Peio Etxeberria eta Zabaletari. Peio Etxeberriak eta Zabaletak aski zuten 20 tantu egitea, Altunak eta Martijak irabazi bakarrik ez, gainera 3 tanturen aldearekin irabazi behar zuten, eta 4 tanturen aldearekin irabazita sailkatu dira finalera. Peñak eta Mari Ezkurrenak bide erosoagoa izan dute, Laso eta Imazen aurka 22 eta 14 garaipen erosoa eskuratu baitzuten. Partidak denetik izan du, tentsioa, emozioa, erakustaldiak, polemika baita ere, eta dena alik eta zehatzen aztertzen saiatuko gara. Partida hasieran ikusi dugu beste behin ere Jokin Altuna jokatzeko zegoela. Sekulako uda egiten ari da, Lauterdiko San Fermin torneoan Joseba Ezkurdiaren aurka jokatu eta erakustaldia eman zuenetik erakustaldi joan da, naiz eta torneoko lehen norgehiagoka Jaka eta Albizuren aurka galdu, erakustaldia eman zuen egun hortan ere Jokinek gertatzen dena Jakari aparteko eguna atera zitzaiola, sekulako partida jokatu zuen, Lizartzarrak egun hortan gutxitan ikusten diren horietakoa, eta aldiz Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka kostatu zitzaien, baina alere sekulako norgehiagoka jokatu zuen, eta gaurkoan ere hasieratik ikusi da ze nolako pilotaria den, denetik egiten daki eta modu guztietan, eta zerbaitegatik da gaur egungo izarra Jokin Altuna 3. Esan behar dena da baita ere etzaiola nabaritzen, berak noski barnetik nekea, tentsioa, ez egunero ongi jokatu behar hori, demostratu behar hori, ez da hori pilotariak noski eta kirolariak orokorrean barnean eramaten duen gauza bat da, baina kanpotik ikusita ez da nabaritzen Jokin Altunak partida karga, eskerga hori daramala, eta horrek ere oso ongi hitz egiten du Amezketarrak egin duen garapenaren inguruan. 8 eta 2 aurreratu dira, Mari Ezkurrena eta Peña ez dugu esango gaizki ari zirenik, Mari Ezkurrena behar bada ez bestetan bezain beste dominatzen, Jokin Altunak eta Julen Martijak atera duten pilota tarteko, baita ere ez, alde horretatik ere oso inteligente ibili dira Altuna eta Martija pilotak hautatzerako garaian, eta Mari Ezkurrena deseroso ikusi dugu ezin dominatzera pasaz, eta Martija beti bezala egoki, eta gainera dominatzera pasazitekenean Mari Ezkurrenari pilotak gaizto jartzen. Peñarentzat ere ez da bat ere testu inguru errazeko norgehiagoka izan, oso partida onak jokatzetik zetorren Tolosarra gaurko egun honetara, San Fermin torneoan benetan partida ikeragarriak egin ditu Jokin Altunaren aurka, uztailaren 7an hasi, gero aurrekoan Zabala eta Rezustaren aurka eta Laso eta Imazen aurka ere oso partida onak jokatu zituen Peñak, baina gaurkoan hasieratik Altunak eta Martijak partida gogorra proposatu dute eurei komeni zitzaiena, eta Peñarentzat ez da esan bezala testu inguru errazeko norgehiagoka izan. Hala ere, pixkanaka Jon Mari Ezkurrena dominatzen ere hasi da, atzeko kuadro horietan Martija 7tik atzera eta erreboteko zulotik pilotak eramanarazten ere ikusi dugu, baina alere lapa bat bezala dira Altuna eta Martija, oso bikote gogorra dira, gutxi oparitzen dutenak, eta Julen Martijak errebote ingurutik pilota asko eman behar izan baditu ere ia denak txapagainean jarri ditu, eta pixkanaka tantoaren ekimena ere eurengan hartzen joan dira tanto askotan. 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldira, jokoari zegokionez eta emaitza justua zela esan daiteke,
partida berdinduta zegoen, Jokin aurrean erakustaldia ematen, Jon atzean esan dugun bezala pixkanaka agintzen bere ohiko era horretan, eta bigarren zatian, beste modu batera hasi da bigarren zatia. Mari Ezkurrenak sekulako pilotakadak eman ditu atzera, Marti Jaiaia erreboteko zuloan itsatsi ere egin du, baina denak eramaten zituen Julenek, eta Jokinek aukera zuenean gaurkoan bai, pilotakada guztiekin tantoa irauli egiten zuen, Peñari esan bezala oso deseroso jartzen zion pilota, eta gero amaitzerako garaian oso inspiratuta ibili da Amezketarra, eta horregatik bigarren zatian 18 eta 14 aurreratu dira, oso zail ikusten zen Peña eta Mari Ezkurrenarentzat garaipena, zergatik esan bezala naiz eta Mari Ezkurrenak agindu Martija denak eramaten ari zelako, eta Jokin aurrean erakustaldia ematen ari zelako. Eta baita ere Julen Martijaren inguruan gaurkoan aipamen berezi bat egin behar da. 11 eta 7 zioa zela 7. kuadrotik Sotamanoz eskumuturreko aragiarekin eman dio, hor kolpea hartu du, gainera pilota horiekin kolpe horiek ez dira xamurrak izaten, aldageletara joan behar izan da, pentsatzen genuen behar bada baldintzatuko ziola horrek, behar bada baldintzatu dio, baina ez da nabaritu. Sekulako partida jokatzen jarraitu du, oso pilotari gogorra da Julen Martija, eta benetan horrek meritu bikoitza du Julen Martijarentzat. 18 eta 14 esan dugun bezala aurreratu dira bigarren etenaldi horretan, baina Mari Ezkurrenaren nagusitasuna areagotu, eginda jada Martijak ezin zuenia agindu, Peña ere tanto batzuk amaitzen hasi da, Mari Ezkurrenak geroz eta pilotakada luzeagoa jotzen zituelako, eta Martija pixkanaka ere nekatzen hasi delako, geroz eta gehiago, eta horretaz gain 18 ere berdindu dute, 19 eta 18 ere aurretik joan dira, baina hortikan aurrera 4 tantu jarraian egin dituzte, Martijak gainera pare batetan Mari Ezkurrenari esker horman sartu dio pilota partida osoan zehar bezala, eta azken tantoan iritsi da polemika. Jon Mari Ezkurrenak 6:7 eman duen pilota bat atxiki eman du Jose Barrekalde aurreko epaileak, eta hortxe amaitu da norgehiagoka. Pilotariak hasiera batean ez dira enteratu, ez dira ohartu, eta gerora ikusi dutenean Jon Mari Ezkurrena oso haserre ikusi dugu, eta hemen zer esan behar da, orain azkar batean esango dut, ez dugulako denbora handirik, baina hor erabaki bat hartu behar da, ez? Mari Ezkurrenak esan duen bezala bolea zikinagoak ere egoten direlako partidetan, eta hori enpresen ligak hartu behar duen erabaki bat da, zalantzari gabe, eta gaurkoa eta gero ikusiko dugu afera hau nola erabakitzen den. Beste txapel bat Jokin Altunarentzat, lehenengoa San Fermin torneoan Julen Martijarentzat, eta Jokin Altuna ez du zapairik, eta nik uste da honetan oraindik ere halako erakustaldi asko eman behar dituela. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!